Munduan gutxi batzuk baino partekatzen ez dituzten esperientziak bizi izan ditu gure gaurko gonbidatuak. Elkanoren antzera globari bira eman zion belauntzian. Eta bere aurretik beste inork ez bezala Aconcagua mendia jaitsi zuen bizikletaz, historian lehenbizikoz. Abenturarako grina horretaz, turismo ohitura berriez, arriskuaz eta aitatasunaz hitz egitera eseri da gurekin. Hurrengo geltokian Eneko Atza. Kaixo, ongi etorriak hurrengo geltokia podcastera. Hemen gaude berriro bueltan, kapitulu berri batekin. Gaurkoan Eneko Atza Laudiarra gonbidatu dugu. Eskerrik asko etortzagatik, Eneko. Bai. Eta, nire ustez edo Laudio nahiko pertsona ezaguna edo bazara, baina, egongo da ezagutzen ez zaituen entzulerik edo ikuslerik elkarrizketa honetan, eta kasu horretan nola aurkeztuko zenuke zure burua? Edo nor da Eneko Atza? Momentu honetan ez naiz denboragi baratzen Laudion bizi gara. Baina bai, nolabait itsasoan ibiltzen den norbait, edo regatak egiten duen norbait, edo, abentura gutxi horrekin hartzen diat, ez dakit zergatik. Bai, igual zerbait badago horrez, abenturazale bezala definitzeko zu, gaztaroan gehiago behar bada, baina izan dituz horrelako bidaia edo espedizio esanguratsuak, adibidez, izan zinen okerraz banago Aconcagua mendia txirrindulaz jaitsi zuen lehenengo pertsona, eta baita ere 25 urterekin edo munduari buelta eman zenion belauntzi batean. Nik ez dut ezagutzen beste inor horrela gertuan horrelakorik egin duenik, nondik datorkizu grina hori edo... Ez dakit, ez dago zergaiti bat, gu familia horoskokoak edo askoz gorago, gorbeikoak gara, eta txikitatik beti bai mendian mendian ibili nintzen, gero bizikletak, gero sortu zen proiektua munduari bira emateko belontzi batea, eta orduan, nolabait, bata bestearekin lotuta jun naiz poliki aldatzen nire bidaiak, baina, ez dago zergaiti bat, norbera dauzka bere, ez dakit, gogoak, edo. Bai, egia da, gogo hori izatetik, agian badago jendea ez, pentsatzen duena jala hau egingo banu, baina gero benetan ez du egiten, behar bada, ez duelako edo denbora, edo zaila delako, dirua, dena delakoa. Baina kontatuko diguzu justo, uste dut belauntzian munduari bira ematearena, badela jakin mina edo interesa sortu dezaken zerbait, nolakoa izan zen prozesu hori, edo nondik jaio zen? Oso berezia da, nolabait, proiektua sortu zen Joan Sebastian Elkano bidaia errepikatzeko, beraiek egin zuten antzera, baina belontzi oso berri, oso moderno batekin. Eta kasualidadez, uste dut, hemen industrialian egin zen kaskoa, barkoaren kaskoa egin zen hemen, Laudion. Proiektuaren hasiera, ez zen horretarako, baina, gero proiektu aldatu zen. Sortu zen lantalde handi bat, eta proiektu handi bat Gipuzkoako diputazioak ere lagunduta, eta bar. Eta hori izan zen, ni sartu nintzen ezer jakin gabe hasieran itsasoaz, baina gero hasi nintzen ikasten eta sartu nintzen proiektu horretan. Zenbat pertsona egon zineten edo... Barkoan gehienez hasieran joan ginen 6 bat, 4 bat, Atlantikoan 4, baina, hori zen pixkate taldea. Poliki bidai hasieran gutxi gelitu ginen, eta azken urte eta piko 2 bakarrik. Ze egon zineten, nosotara 2 urte edo Bai. gutxi gora bera, ez? Eta ze ibilbide edo egin zen duten, edo zer Bai, aldetan? ibilbidea da Elkarok egin zuen berdina. Berez Elkaro eta Juan Sebastianen eta Fernando Magallanesen bidaia Sevillan hasi izan, baina gu hasi ginen Getarin, ze Getarikoa zen Elkano. Orduan Getaritik atera, munduari bira oso eman, eta Getarira bueltatu. Eta, ez dakit, bidaian imaginatzen dut denbora izan zenuela pentsatzeko, ordu asko, ez, dira itsasoan, lan asko dagoela ere imaginatzen dut. Gogoratzen duzu momentu horietan zer pasatzen zen zure burutik edo? Ez da, denbora ez da lan. Ez da, denbora ere asko goteko pentsatzen, zuzaude egunerokotasunean, bai zaudela itsasoan denbora asko, ia eta berik luzena, adibidez, Txile kostaldetik Filipinas aldera joan ginean, dira 92 egun itsasoan, egun pilo bat dira, 92 egun itsasoan lurra ikutu gabe, eta hurbilia ikusi gabe ere ez.
Eta, bueno, oso luzea, baina bestaldetik norbera dauka beste puntu bat. Osea, zaudenen aste bate itsasoan da luze. Zaudenen hilabete bat itsasoan lurra ikutu gabe, aldatu zera zeharo. Zaude beste egunerokotasun batean, Mhm, eta norbera moldatzen da oso bereziki olako egoerara. mhm. Eta, bueno, hor justo egon zineten denbora luzez lurra ikutu gabe, baina horrela geldialdiak egin zenituzten herrialdeetan edo, izan zenuten ez dakit, aukera edo pizkat herrialde horretan egoteko egun batzuk eskantzatzen edo Bai, ez dakit. bai, izan genituen aukera gainera, gero eh, zikloi batekin Filipinetan apurtu nuen masta, joan behar izan ginen Australia, eta pasa genuen lau hilabete Australian. Mhm, Niretzat izan zen ikaragarri zerbait herrialde oso harrigarri bat topatzea. Eta bai, izan ditugu beste esperientzia batzuk beste herri batzuetan, bai Filipinetan, bai Mikronesian, Hego Afrikan bai, mhm. baina bueno, niretzat gehien gustukoa hartu nuena zen Australia. Eta zergatik edo zer ikusi zenuen bertan. Herrialde ikaragarri erraldoia da, berria, Mhm, ni topatu nuen nire izakerarekin pertsona askoan, mhm, nolabait beste mundu bat bilatzera joan zirena, duela 100 urte, 200 urte bezala, eta dena egiteke dagoela, eta aukera asko dauden herrialde bat. mhm. Eta, bueno, orain aipatu duzu, zikloi baten ondorioz edo, mazta apurtu zitzaizuela, izan zenuten horrelako beste ezbeharren bat edo... Bai, bai, zen genituen asko, ez behar desente. Handiena zen hori, maztapurtzea hor zikloi batean, edo tifoi, hurakan izen Mhm, berdinak dira, dependen non mhm, dauden kokatutak. Eta baita ere, izan genuen gero Hego Afrikan irauli egin zuen itsasontziak, eta sartu behar izan ginen portu txiki batean Hego Afrikan, eta egoera oso bi bakarrik geuden, neguan, egoera oso mhm, oso arriskutsua. Ez mhm. genuen galdu itsasontzia gu geho, baina, bueno, hortxe, Eta hor, imaginatzen dut, zer beldurra sentitu zenuten, ez, gehiago zen... bai, beldurra gauza normala da. Bai. Bestaldetik ere norbera gero eta beldur gehiago izan, bere doainak ere ateatzen dira hortik lortzeko Mhm, ateratzera. Orduan, bueno, ba, lortu genuen portu txiki batera sartzea, lotuan kaian, herri guztia guri begira biegun, ze itsasoa kai gainetik pasatzen zen. Eta, bueno, gero hor sortzen da ere, ba, jendeak beraien etxera eraman, janaria, lortu, lagundu, mhm, sortzen dira holako harreman oso bereziak. mhm. E, eta, bueno, imaginatzen dut, jendea hau entzuten dagoenean, batzuk agian pentsatu, bueno, ez dakit, gogoa piztuko zaiela, ez? Horrelako, ba, ez dakit, aventura, bidaia, ba, ez dakit, berezi luze horrelako potente bat egiteko, munduari buelta emateko inkluso, ez? Izan daiteke, ba, ume askoren ametsa, baina niri burura datorkidan galdera bat nahi gabe edo da alderdi ekonomikoa edo nola sostengatzen da, ez? Horrelako bidaia bat edo imaginatzen dut gaur egun ezberdina izango dela, bueno, baldintza ezberdinak direlako ere bai eta Mm, baina zuek nola lortu zenuten horretarako dirua? Nik esango dizu nire hasieratik, ni adibidez neuan instituton laudiobistoan ikasten, eta joan izan nintzen bi hilabete vendimiara, zer jakin gabe, lan egitera, egunero, diru pixkat ateratzeko, eta hortik, bueno, zerbait lortzeko gero kaukagora joateko. Nora jo nintzen, ba, oso gauza gutxiekin, oso medio gutxiekin, eta norberak gogo bat baldin badu, diru asko ez da behar. Eta behar denare lortu alda, edo ahalegin egin behar duzu diru gutxiekin eta laguntzakin edo, bueno, baina dirua ez, nire ustez ez da guztiz, hombre, munduari bira emateko lako proiektu handi batean, txesontzi berri bat, Mm. proiektu ikaragarri bat, horrela, hor bai, oso proiektu handia da. Baina gauza desente egiteko, dirua ez da nire ustez Hmm. faktorea gauzak egiteko. Adibidez, bueno, argi dago, ez? Proiektu hori munduari bira ematearena, ba, handia eta zuk esan duzun bezala, ba, garestia edo kostu handikoa dela, baina batzen zenuen orain Aconcagua egin zenuen Mm. beste hori. Hori ere nola okurritu zitzaizun? Ez, sortu ziren bizikleta mendian ibiltzeko, Mm, ez zegoen inolako bizikletarik, Laudion ez zeuden ere ez, eta sortu nik mendia egiten nuen, eta aurretik joan ginen ere Boliviara lehenago, nire
lausosakin, ez neukan dirurik, eta, bueno, joan ginen Boliviara, mendi batzuk egitera, 6.000 metrokoak, eta hortik, bueno, esan nuen, bueno, zergatik ez, Gonkagora igo ziren bi suizarrak bizikleta bat tontorrera, eraman zuten tontorrera, argazki batekin dakitxo. Eta nik hortik, bueno, sortu nuen ideia hori egiteko, lortu nuen azkenean, eta gero nintzen urtebete hortaz bizitzen, osea, bizikletan munduan, txapelketak, Euskadiko lehengo txapelketa antolatu nuen, gaur egungo bizikleta dira beste mundu bat, Bai. beste txapelketa bat, baina orduan dena zen oso berria. Mhm. Eta, bueno, ikusi nuen arlo berri bat, eta hortan saiatu nintzen, egon nintzen urte bat osoa gero bai egunero entrenatzen, eta baita ere gero bidaiatzen bizikletan munduan. Oso ondo. Bueno, ikusten da, ez? Zuk esaten zenuen hasieran, ez dakit zergatik lotzen nauten abenturaren horrekin, behintzat ez dakit horrela jarraitzen duzun, gero hitz egingo dugu horretaz nahi baduzu, baina garai batean bazinela edo egon zarela oso lotua, ba, horrelako, ba, ez dakit, esperientzia ezberdinak edo bizitzeari. Eta munduari buelta ematearen horretara bueltatuta edo, bai galdetu nahi nizun, bidaia hori ez hainbeste bueno, zure gaur egungo bizitzagatik edo, baita ere horregatik, baina gaur egin bergo bazenu munduari bira ematearena, egingo zenuke? Ba, bitu, horrentze bertan utzi du telefonoak eta agenda hor, da nigaitik horrentze bertan joango nintzen. Badaude proiektu oso polita, baina orain ezin dut, baina nigaitik horrentze bertan joango nintzen. Osea, norberak dituen gogoak askotan askatu behar dira, eta orduan nigaitik horrentze bertan joango nintzen, bai. Oso ondo. Egia da, bueno, gaur egun badagoela horrelako, ez, ere bai green bat edo incluso, ez dakit, moda bat, leku urrunetara bidaiatzeko, ba, incluso gazten artean, ez, osea, nik 23 urte ditut, eta ikusten dut, ba, nire adineko edo pixkat nagusiagoak diren ba, gazteak, oporrel muga bezala edo aukeratzen dituztenak oso leku urrunak, exotikoak incluso, ba, ez dakit, Tailandia edo Indonesia, Bali eta horrelakoak, Mexiko, ez dakit, baita ere garai batean igual gehiago, baina Afrikako beste herrialde batzuk ere aukeratzen dituztenak, ba, oporretan joateko, batzuk badoaz turismo tradizionalago bat egitera, herrialdea bizitatu, bertako, ba, bueno, monumentu edo lekurik horrela ospetsuenak, eta deskantzatu aldi berean, eta beste batzuk, bai badoaz, ba igual horrelako abenturak bizitzera, eta gero horrek, bueno, ikusten dugunagatik ez badugu islan argi bat sare sozialetan, eta badago incluso jendea horretaz bizi dena, bere bidaiak erakusteaz sare sozialetan. Ez dakit, ze iritzia daukazu zu horren Ba, inguruan. bai, egoera oso berezian uste dago dela. Badago jendea egite ditula bidaiak, ez dut esan den gaztea, nagusiak ere bai, eta jubilatuak ere bai. Eta da, horako herrialde kolekzio bat bai, leku batera jun, betiko tokitera argazkia hon, ez dakit non egon naiz argazkia hau, eta orduan gainera sortu da argazkien mundua ere, eta dana egin behar, momentuen egin, eta bialdu ere bai, e, ez zait asko gustatzen. Ba, bestaldetik ere, hombre, argi dago leku ikaragarria duela munduan ikusteko, nik ikusi ditut eta animatzen du jendea juteko, baina badaukat olako olako beldur bat jendea masifikazioa dana Apurtu. apurtzen du. Eta bestaldetik badago ere zoazen lekura ze gauzak egin behar dira eta zer ez, eta nola bertako jendea respetatu, eta bar, eta orduan hor muga horiek leku askotan apurtzen ari dira. Apurtzen ari dira. Eta betiko esaera, daude leku ikaragarri pila bat, ba, hemen Urbasan, Euskal Herrian, ez dakite, Madrilen, Bai. Cadizen ikaragarriak ikusteko, oso urrun joan gabe. Horrek ez du kentzen ere nik gogoa izatea leku ezberdinak ikustera. Baina badaude aukera oso ondiak ikusteko gauza oso politak inguruan. Gertu bai. Egia da, bueno, ez, badagoela ere horrelako ba jakimin bat, urreneko edo, bueno, munduan zeharreko leku horiek ezagutzeko, baina zuk aipatzen zenuen, ba, ze gauza egin aldiren, ze gauza ez, edo bidaiatzeko modua, ez? Zuk uste duzu, kontziente garela orokorrean, ba, joaten garen leku horietan eragiten dugun impactuan, bertako jendean, eta aipatzen zenuen adibidez, egon zinetenean Hego Afrikan okerrez banagor, portuan, bertako jendearekin barremanak egin zenituzela, imaginatzen dut leku gehiagotan ere, haiengandik edo, bueno, garai horretan behar bada, ez egon horrelako turismo masifikaturik herrialde horietan, baina
kontatzen zuten zerbait, edo Australian edo... Mhm. Bai, ni geroztik bueltatu nintzen Australiara, egon nintzen beste 6 hilabetean, eta niri herrialdeak gehien bat interesazi bertako jendeagatik ere bai. Ni ez noa, ez dakit gogorik joteko jendea, ez dakit, Parisera, ez dakit nora, Londresera, bueno, ondo dago ikustea, eta, bueno, kolekzio hori egitea ikusi behar da, hau, eta gidatan agertzen den, bai, gidatan ikusi behar da, hau, bestea, bueno, ikusi behar da, edo ez da ikusi behar, igual ikusi nahi du beste gauza txiki bat, eta bertako jendea ezagutu. Zailagoa da, bai, eta azkenean turista bat zara, baita ere batzutan, baina badaude moduak, edo badago abiadura pixkat jaitsi eskero norberanen ritmoan, eta norberan zenbat gauza ikusi nahi dituzu, eta hori, eta azkenean erlazioak, munduan zehar ditudan lagunak eta erlazioak ezagutu ditunak, mantentzen ditut, hainbeste urte geroago, eta nire etxea etortzen dira, beraien etxea bezala, eta orduan hori da gehien niri gustatzen zaidana. Osea, edozein munduko pertsona bat hartzea nire etxera, eta nahi badu gelditzea aspaldi bat. Horrek gehiago interesatzen zait, Lekuak edo bai, ikustea. bai, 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 bai. Eta, bueno, ez dakit noiz erabakitzen, bueno, agian ez gaztaroa bada horrelako garai bat, horrelako abenturak bizitzeko aproposagoa edo, baina gero, naiz eta gaur egun mantendu ez, agian grin hori, e, ez dakit, finkatu zinen edo hemen, Laudion, Bai, edo, eta hor, nola erabakitzen nuen hori. ez, bueno, ni Australiatik etorri nintzen Laudiora aita izateko. Mhm, Eta aita izan eskero aldatzen zaizu bizitza, baina egiten duzu beste gauza batzuk, adibidez, beste lan bat berria topatu nuen, ikasi nuen windsurfean, windsurfeko maixo izatea, nolabait, bai, bata bestearekin. Aitatasunak ez du esan nahi ezin duzula zer egin, ere ez. mhm, hori da. Bai, lan egin zenuen, ez? Zuhatzako Irlan egon Bai. zinen lanean, badela leku bat, bueno, belaunaldi askorentzako oso toki preziatua, ez? Udalekutan edo, bueno, egon direlako. Bertan bizitze, bueno, lan egitea bertan bizitza dakar Bai, bai, ere, ez, eh? bai. Ez dakit diren, hilabete batzuk bertan, gero atera, eta hori aitatasunarekin hain zuzen ere nola uztartzen da. Nire zian galditzen baduzu, esango dizute, ez negoela inoiz etxean. Hori argi dago. Bai, urtean 7 bete etxetik kanpo, baita ere momentu berean itsasoan txapeketak eta regatak egiten, hemendik Frantzian, Portugalen, orduan garai bat, bueno, poltsa bat utzi beste bat eraman etxea, eta oso gutxi etxean. Egia esan hori garai, bueno, zaila, hilabete desente zaila. Bai, igual 7 hilabete urtean oso zaila. Eta gero beste 5 hilabeteak oporrak ziren edo Bueno, bai, oporrak, edo, lasaiak. bueno, lan hori gelditzen zen, eta beste lan batzuk hasi nintzen Mhm. egiten ere bai, baina baita bidaiatzeko, edo denbora libre izateko, edo, bueno, garai horretan ere aitatasun pixka bate aitaren papera egiteko gehiago, zen, ez bazaude etxean inoiz, bueno, aprobetxatu behar da zauden denbora, ez? Bai, eta hain zuzen uste duzu hori, ez? Aita izateak edo aldatu zuela zuk abentura grin horrekin zeneukan harremana? Ez dut uste. Bizitza bai aldatzen zaizu, baina ez dit mugatu, jarraitu izan dut itsasoan eta txapeketak eta regatak egiten. Mugatzen dizu, bueno, egoera ekonomiko aldetik pixkat igual daukazu lotura gehiago, pixkat Mhm. lan egin behar duzu gehiago la familiako gauzak ateratzeko, eta igual hortan, baina bestela ez pentsa, bueno, eretxean galetu beharko zenio. Bai, eta saiatu zara transmititzen hori grin hori edo gogo hori mendiagatik, itsasoagatik zure seme-alabei? Bai, bai, eta egia esan, ni alaba 15 urtekin animatu genuen Irlandara urte bat osoa, hasieran ez zegoen baten esadoz, gero oso ondo pasatu zuen. Mhm, Geroztik nire semea, gure semea Lander Australiara animatu dugu urte bat osoa egoteko Australian bai, eta pixka bere bizitza aldatzeko. mhm. Eta, bai, eta nik jarraitzen dute beraiei nire familian jendeari animatzeko, eta bidaiatzeko, ez bakarrik bidaiatzeko, baizik eta gauzak egiteko. Esperientzia berriak eta Bai, bizitzeko bai, esperientzia esperientzia ezberdinak herrialdeak eta ezagutza. norberaren doainak lantzeko. Ze, Mhm. lantzen dira, zu kanpoan baldin bazaude, bakarrik,
beste herrialde batean, zaude zure etxeko babesean, asko ikasten da. Bai. Eta, bueno, gaur egun bizitzako ze momentutan zaudela esango zenuke? Bueno, gaur egun, pues adinaren beraz, urte batzuen bueltan jubilatzeko, jarraitzen dut itsasoan, eta aldudanean gero eta gehiago, bueno, hasiko naiz berriro beste bidai Mhm. batzuk egiten, ditut asko eh, Hor hor tinteroan, ez? agendan, Bai. azkeneko hamar urtean ezin ditudala egin, Mhm. orduan asmoa hori da. Bai, podcast honen izena edo elkarrizketa sorta honen izena hurrengo geltokia da. Zure hurrengo geltokia orduan esango genuke hori dela pixka bat, ez da? Bueno, nire hurrengo geltokia ez dakit zendan, sortzen mazai proiektu bat hemendik bi urte, edo hemendik bilabetera, baita ere utziko nuen lana, utziko nuen nire egoera, eta joango nintzen dozein lekura. Mhm. Ez dut bilatzen bereziki, zer daintze ez dago hortan, baina sortu ezkero, inola ere, joango nintzen edozein lekura. Oso ondo. Bueno, eta elkarrizketarekin igual ja amaitzeko, badakizu amaieran egiten ditugula horrelako galdera labur batzuk, pixkat gonbidatuen gomendio edo gogokoenak diren, bueno, hainbat alderdi edo galdetzeko, ez? Bueno, horretan lehenengo galdera edo galdetzen duguna da, liburu bat, horrela gomendatu edo, bueno, preziatua edo Bai, gogokoena nik baduzu. ez nuen ezagutzen, gainera ez nintzen oso irakurlea liburuetan, baina Epe Trail Jure Biharrena horako bidai itsasontzi bidai bat oso liburu berezia, arrunta, lasaia da, eta Epe Trail esango nuen. Oso ondo. Eta abesti bat? Pues abesti bat ere garaia hartako abesti bat, edo garaia aspaldikoa, izango zen Itaka. Itaka da Luis Jacken abesti bat, nola esaten duen, pues, bidaiatzeko, eta hartzen duzuen esperientziak ikasteko, eta, bueno, Mhm. Itaka oso abesti, oso tekstu berezia dauka. Mhm. Eta film bat edo serie bat edo antzeslan bat incluso. Pues, film bat ikusi duan holan nire gehiena urte askotan ikusi duan holan gustokona, da Iñaki Otxoa de Balza mendizalea Nafarra izan mendian, eta pelikula dentzen da Pura Vida. Mhm. Eta da bere lagunak, bera laguntzeko hiltzorian zegoela elkartasun hori. Mhm. Oso ondo. Eta, bueno, Aiaraldeko horrela txoko bat berezia dena zuretzako? Oso berezia da, bai, Orduña alde guztia, osea, Salbada alde guztia, oso mendikate berezia da nola aldatzen den baiara guztia eta gero goiko alde guztia, eta nire ustez, Gorbeia esan da txikitatik nire leku kutxunena, zen ni Gorbeian ibil naiz ikaragarri pila bat, baina bai Gorbeia eta Orduña tardeko bat. Mendia, hori seguru. Bai, bai, bai. Eta, bueno, kulturarako espazio bat, izan hori bai eskualdean, edo hemendik kanpo horrela antzoki kontzertu edo, bueno, edo zein plaza, izango bazenu bat. Nik uste dute Euskal Herriko kulturetxeak ia gehienak direla leku oso bereziak eta oso ezberdinak eta zenbat hainbat gauza egiten dira. Eta nolabait pixka bat berriro sakondu barko zirela. Ez bakarrik zinema eta telebista edo telefonoan ikustea pelikula guztiak ez. Nik uste kulturetxeak direla jatorri eder bat. Oso ondo. Eta, bueno, ja, azken aurrekoa, errezeta bat, sukaldatzeko edo jateko, nahi duzuna. Bueno, nik oso gustoko dut arraina jatea, nahiz eta baserrikoa ia izan da, beti haragia, baina arraina nahi izan ezkero arraina, eta arraina pues, egurra, plantxan eginda Mhm, egurraekin, eta norberak landua bai. Oso ondo, oso gozoa. Eta azkena ja, superbotere bat izan alko bazenu, zen aukeratuko zenuke. Superpotere bat, bueno, bueno, lehenengo gauza niri oso ikaragarria beti eman didana da mundua zergaiti dagoen gozea, gaur egun. Gozea ez luke, osea, Bai. desagertu beharko zan, gozea ezin da onartu gaur egun. Eta nirea hori lehenengo goza. Eta bigarrena, pues, bueno, hainbat munduan dauden arazoak gelditzea. Bi hoiek. Oso ondo. Bueno, eskerrik asko eneko oso elkarrizketa interesgarria, ezagutu zaitugu pizka bat gehiago, eta hori eskerrik asko gurekin egoteagatik tartetxo hau. Zuei.